gaur egun libre daukegu. Orduan ez dugu zebe itxiko. Eta beraz aprobetxatela noie, eta noie editatzera bi iru bideo, itxen zaudotena. Beraz gaur egun lasaie da tranquille. Ez dut ezer produktiua hain, egun osuen. Baina, bueno, oin, etorri da araba txikixe, tali, ez zan dezku jungoarela bizikletan, bultate motera, eta gero etorriko da beste alaba nausixe, eta jungoarela laurok, hartzea izoski bat guztinen junginen lekura. Eta gero segitxe, eta gero jarraztuko dugu bat mintonera, ez da itxasen? Bai. Beraz, bueno, hoxe da gaurko plana. Gitxien eso ze itxoka daukegu, ze... Gaur zan gure deskantzo egun ardu nahurtu dugu, Eskantzo, eskantzo, Bueno, itxasekin dago apurra kirola, nik hori bez. Nik hori bez. Bueno, baina, egonaz ikusten hemen dik eta ordu eta erdi, baina kirola, kirola, benen esfortzu daiten, ordu eta erdi zara goen. Honaz gorka teiten, Badakit, gaur ez dut ezer grabatu. Badakit. Bizketa junostien joan gara izazki batuk hartzera, eta aztu jateka marie. Eta gero torri gara txera, eta hon gara serie bat ikusten, eta gero hon gara honen, bi alabagaz berbetan, da oso ondo pasatugu benetan. Baina ez dut grabatu ez ez? Zainitzen dut, baina gaur zen egun libre eta gitxi gara dut. Egun libre literal, oza, ez da bine ez ebes. Hori da, gaur hartu dut egune alperra. Baina, bueno, bixer, topera. Bixer arte. Gustatu da zaizu, arpidetu zaitez.